Komikiaren historia karikaturarekin eta obra inprimatuarekin lotzen badugu ere, ilustrazio bidez istorioa kontatzeko arte mota honek baditu aurrekariak. Eta bide horretan ezin aipatu gabe utzi zibilizazio egipziarra, non papiroetan errepresentatzen zituzten jeroglifikoen eta marrazkien bitartez euren mitoak, edota Bajeko tapiza, Maia eta Azteken kodizeak, edota Labarra artea besteak beste. Baina komikia bere horretan ezagutzen dugun moduan Frantzian argitaratzen hasi ziren 1820 geroztik. Ordutik garapena ikaragarria izan da, herrialde bakoitzak bere ezaugarriak eta garapena izan duelarik. Baina ez gatoz gaur komikiaren historiaren azterketa bat egitera, baizik eta emakumeek komikiaren alorrean izan duten presentzia eta garrantzia azpimarratzera. Hori da Donostiako Aiete Kulturetxean erakusketa baten bidez egin dutena. Emakume komikigileak dira bertan protagonista eta erakusketaren beraren izenburuak argi dioen moduan 9. artearen ikuspegi femeninoa eskaintzen du. Hain justu, 70ko hamarkadatik aurrera zenbait emakume istorioak marrazten hasi ziren. Emakume horiek errealismoa eta umorea lagun, bizipen propioak edota emakume erreal sinesgarri eta gertukoen bizipenak kontatzen hasi ziren. Horietan aurkitu ahal izan zen estereotipoetatik aldendutako sentimendu eta sexualitate femeninoaren isla. Jorratu dituzten gaiekin genero indarkeria, familia, bikote harremanak, minbizia eta inmigrazioa, sexualitatea edotan erabezaroa besteak beste, historietak zenbaterainoko aukerak ematen dituzten erakutsi dute, eta emakumeen errealitatearen interpretazio forma desberdinetara eraman gaituzte. Erakusketa honetan aldarrikapen politiko eta sozialekin lotutako kontzeptuak jaso dituzte. Bakoitzak bere ikuspegitik eta norbere teknikak erabiliz, trazatu finagoa, sendoagoa, kolorea, hitzaren erabilera bere eginez. Emakume komikigileak, historiotxo, komiki eta tebeoen egileak erakusketan 30 herrialde desberdinetako emakumeen lanak daude ikusgai, Elena Bergara komisarioak aukeratuta. Goazen horietako batzuk ezagutzera. Haute Picoult frantziarra da emakume komikigiletako bat. Parisen jaioa, bertako arte dekoratibo eskolan egin zituen ikasketak. Nire kontuak lanean, Picoultek umorearen bidez, etorkizunaren inguruko kezkak eta hausnarketak, familiarekiko eta gizonekiko arazoak eta abar adierazten ditu. Rosalind Penfoldena tratu txarren gaineko istorio bat da. Eguneroko izularria ahaztu nahi ez zuela eta bere bikotekidearekin bizitakoa egunkari intimo baten marraztu zuen. Marrazki hauekin, Penfoldek bere burua filmatzeko gurako lukeen kamera hura ordezkatu zuen. Izularriz, bere egoera ukatzeko egoeran zegoela, editorial batek binetak argitaratzeko gonbita egin zion eta onartu egin zuen. Rosa Navarro ilustratzaile profesionala da, arte ederretan lizentziatua. Gema Arkerok berriz mundu grafikoarekin lotura estua du. Aieteko Kulturetxean aurkezten den larrialdi irterak lanean, banda komikoko pertsonaiak 20 eta 30 urte bitarteko lesbianak dira. Iringurunean eguneroko egoerak konpartitzen dituztenak alajaina. Mundu lesbikoa ikuspegi berri batetik deskribatzea dute helburu. Oraindik bizirik emakume haurdun baten egunkarian, Marta Vives espainiarrak egunerokotasuna, emozioak, esperientziak eta bere gorputza ditu inspirazio iturri. Marjan Satrapi Iranen jaio zen 1979an. Bere lanetan Iranen bizitako bere haurtzaroa kontatzen du. Persepolis bere lan ezagunean, autoreak bere herrian izandako progresisten jazarpen politikoa eta Shah Reza Pahlaviren erorketaren ostean izandako gizarte eztabaidak kontatzen ditu. Bere binetetan erakusten du Iranen neska nerabeek belo islamiarra eraman beharraren inguruan sortutako polemika.
Lisa Mirren Nemi lana eguneroko banda bilakatu zen Osloko Dagbladet egunkarian. Nemi Montoya gazte gotiko esteptiko errebelde eta lotxagabia da. Itxuraz, hotza eta morala, baina benetan sentibera. Nemik belaunaldi baten umorea eta gaiak irudikatzen ditu. Kolore beltza, punka, heavy metala eta irudi satanikoak ditu gustuko, baina era berean lanaren egonkortasunik ezaren, ekologiaren eta egoera politikoaren inguruko kezka azaltzen du. Anielen Anima Fragile transexualitatearen inguruko lan bat da. Lan horretan, protagonistak emakume transexual gisa izan duen prozesuan eta bizipenetan murgiltzeko aukera eskaintzen digu. Eta horrela erakusketak 30 emakume komikigileren lanak erakusten ditu, bakoitzaren gaiak, moduak eta esentziaren zati txiki bat uzten du agerian. Aukera ederra komikiaren munduan eta zehatzago komiki femeninoaren mundua ezagutzen hasi gura duenarentzat. Azaroaren 13 arte egongo da ikusgai.